laurden, eta gero ja kanpaiak, bale? Ulertuta? Eta entzuten, boi edo ez? Ozenago, boi edo ez? Hori da, venga, denak prest? Bueno, denboran aurre egingo dugu. 12 izango dira magikoki. Eta bagoaz, bagoaz! Cuartos! Horretik ez zen, ondena. Hirugarren laurdena. Laugarrena. Eta orain bai. Kanpaiak! Urte berrion zara, utxano bera bat! Konfeti guztia gara!